Berrogeita mar milioi 685 euro izango ditu aurten garapenerako lankidetzaren Euskal Agentziak. Orain arte Euskadin lankidetza Hego Amerikara egonda zuzenduta batik bat, baina Amerikaren egoera negargarria dela eta areta berezia eskainiko zaio aurten. Aurreko urtean guztira 70 proiektu jarri dira martxan 27 milioi euroko aurrekontuarekin. Sektoreka 132 tokiko garapenera bideratu da, 130 emakumearen jabekuntzarako eta genero indarkeriaren kontra borrokatzeko proiektuetara, 122 oinarrizko beharretara, hau da, ura, elikadura eta hezkuntzara eta 116 giza eskubidetara.